Arratsaldeon eta ongi etorri bertan berri albistegira. Gaur otsailaren 18 da, ostirala, hauek dira Iruñerriak eta Nafarroak utzitako albiste nagusienak. Nafarroko ospitalek normaltasuna berreskuratu dute beren jardueran eta koronavirus eremua murriztu dute okupazio datuek hobera egin dutelako. Nafarroko enplegu zerbitzu 23 handitu da ondoren kontratatzeko konpromisoa duten prestakuntza ikastaroa finantzatzeko aurrekontua. Esnaola kontseilariak 28. Ipar-Eskiko kanpainako parte hartzaileek bisitatu ditu Belagoan. Nafarroko ospital publikoek seinaleak berritu dituzte keri gabeko guneak direla gogorarazteko. Ordezkapena Nafarroko Gobernuko komunikazioko eta erakundekiko harremanetako zuzendaritza nagusian. Miguel Moreno Aristegi proposatu dute zuzendari nagusi berria. Memoriaren Nafarroko Institutuak Gerra Zibileko emakume borrokalariei buruzko ikerketa proiektu baten parte hartuko du, emakume horietako batzuk Nafarrak baitziren. Iruñako udalak Zibibox Sanduzelai aurrean dagoen Gortari doktorearen plazako pergolan dagoen instalazio fotovoltaikoa abian jarriko du. Iruñako udalak 60.000 euro bideratuko ditu hiriko ekintzaile gazte eta ausartendako. Laister hasiko da ikastetxetako aurrematrikulazio kanpaina dela eta D ereduan izen emateko deialdia bateratua luzatu dute Sortzenek Nafarroko ikastolen elkarteak eta Nafarroko ikastetxetako zuzendarien elkarteak. Nafarroako ospitalek normaltasuna berreskuratu dute beren jardueran eta COVID eremua murriztu dute okupazio datuek hobera egin dutelako. Era berean, etxez etxeko ospitalizazio zerbitzuari ekin zaio berriro foru komunitatearen iparraldean. Egoera epidemiologikoaren bilakaera positiboari lotuta, ospitaletako okupazioari buruzko datuen etengabeko hobekuntzari esker foru erkidegoko ospitaletako konsulten eta kirurgia jardueraren normaltasuna pixkanaka berreskuratzen ari da. Bai eta koronavirus bidezko ospitalaratzea behar duten paziententzako espazio murrizten ere. Era berean, gaixotasun horren intzidentzia zifren jaitsierari esker hilabete honen hasieratik berriro ekin ahal izan zaio, etxez etxeko ospitalizazioko lantaldearen jarduerari Nafarroko iparraldeko oinarrizko osasun eremuetan. Ospitalizazio modalitate hori azaroan suspertu ondoren aktibo mantendu da geroztik Lizarraldean. Nola nahi ere datuek bilakaera ona izan duten arren, osasun sistemak egoera monitorizatzen jarraitzen du eta eboluzio epidemiologikoan gerta daitezken aldaketen aurrean erantzuteko gaitasuna aktibo mantentzen du. Une honetan, COVID-arekin 130 persona daude ospitalaratuta Nafarroan. Hauetariko 17 zainketa intensiboko unitatean. Nafarroako enplegu zerbitzuak 130 handitu da, ondoren kontratatzeko konpromisoa duten prestakuntza ikastaroak finantzatzeko aurrekontua. Prestakuntza enpresen beharren arabera diseinatu da eta parte hartzaileen 140 kontratatuz amaituko da. Nafarlan sare Nafarroko enplegu zerbitzuak eskubide sozialetako departamentoaren mendeko erakundeak enpresen neurrira diseinatutako prestakuntza ikastaroen programarako diru laguntza 130 handitu da eta ikasleen 140 kontratatuz amaituko da. Programak 750.000 euroko aurrekontua du aurtengo ekitaldirako eta langabetuak enpresen beharren arabera prestatzea du helburu. Enpresek aldiz konpromiso hartzen dute prestakuntza egiten duten personen artean gerora kontratazioak egiteko. Ekintza horiek batez ere langabetuei zuzenduta daude, baina enplegu prekarioko egoeran dauden landunek ere parte har dezakete. Deialdia banakako ebaluazio erregimenean egiten da eta enpresek banaka eska ditzakete laguntzak edo behar bera duten enpresa talde batek edo sektorekako ordezkari batek. Diruz lagundutako prestakuntza ekintzek 300 ordu arteko iraupena dute 3 hileko batean eta ikasleen 140 kontratatuta amaitzen dira, naiz eta 100 handiago izan ohi den. Kontratuak mugagabeak izango dira edo gutxienez 6 hilabeteko iraupena izango dute, lanaldia osokoa denean edo 9 hilabetekoa lanaldi partzialekoa denean.
Programa horrek enpresen neurrira egindako prestakuntza ziurtatzeaz gain, hautaketa prozesua hobetzen du ikastaroetan parte hartzen dutenen artean langile egokienak kontrata baita ezkete. Esnaola kontseilariak 28. Ipareskiko kanpainako parte hartzaileak bisitatu ditu Belaguan. Nafarroa osoko 2500 ikaslek eskia egingo dute Belaguan eta Abodin eta kultura eta ingurumen jardueretan parte hartuko dute apirilaren 8 arte. Rebeka Esnaola Kultura eta Kirol Kontseilariak Miguel Pozu eta Nafarroko Kirol Institutuko zuzendari gerentearekin batera iraupen eskiko 28. eskola kanpainako parte hartzaileak bisitatu ditu Belagoako geltokian. El ferial gunean asteontako txandako ikasle eta irakaslekin bat egin du. Hau da Munjardin Lizeoa, Donestebeko San Miguel, Leitzako Erleta, Zizur Nagusiko Erreniaga, Mutiloako San Pedro eta Korella hiria. Eskia praktikatzeaz gain, egunaren bigarren zatian ikaslek eta irakaslek ingurumenaren zaintzari buruzko kultura eta kontzientziazio jardueretan parte hartzen dute, hala nola antzezpenak, herri kirolen frogak, edo Erronkari eta Otsagabiko naturaren interpretazio zentrora, eta Erronkariko Julian Gaiarren museora bizitak. Kanpaina urtarrilaren 31an hasi zen astelehenean eta apirilaren 8 arte 2500 ikasle eta 230 irakasle hartzea aurreikusi da. Pirinioetako 5 herrietako 16 hotel, kanpin, aterpetxe edo landa establezimentu txikitan hartzen dute ostatu. Iraupen eskiko eskola kanpainak inpaktu sozial eta ekonomiko garrantzitsua sortzen du Pirinioetako 2 haranetan. Erronkariko bailaran 125 lanpostu eta Zarraizko bailaran 35 lanpostu sortzen edo mantentzen laguntzen duela uste baita. Nafarroako ospitale publikoek seinaleak berritu dituzte kerigabeko guneak direla gogorarazteko. Osasun publikoa Nafarroako Unibertsitate Ospitalea, Garzia Orkoien eta Reina Sofiak ingurune horietan zigarroak eta tabakoarekin lotutako produktuak saihestera animatzen dute. Nafarroko Osasun Publikoaren eta Lan Osasunaren Institutua ospitaleak eta sare publikoko bertze osasun zentro batzuk lankidetzan aritu dira ospitaletan erretzeko debekoaren inguruko seinalea berritzeko. Nafarroko Unibertsitate Ospitalak, Bianako Printzia Konsulten Zentroak eta Iruñako Dr. San Martin Osasun Zentroak, Elkanoko Ubarmin Klinikak, Lizarrako Garzia Orkoien Ospitaleak eta Tuterako, Reina Sofia Ospitaleak batez beste, 200 seinale berrirekin kontatzen dute. Aditzera emaneko esparru hauek kerigabeko eremuak direla, eta bertan debekatuta dagoela zigarroak eta antzeko bestelako produktuak konsumitzea, esaterako zigarro elektronikoak. Horrela, helburu orokorra da herritarrak ospitaleko ateetan tabakoaren kontsumoa ekiditea aldera, kontzientziatzea, errespeta ditzaten ez bakarrik eraikinak bere horretan, baizik eta halaber beren ingurunea, kerigabeko esparru modura, estatu araudien arabera. Gainera, seinale berri hauek barne hartzen dituzte Osasun Ministerioarekin eta Malosumos no gracias egungo bere kanpainaren harira tabakoaren produktuak, zigarroak, tabako txikitua edo tabako berotua, eta hoiekin lotutako produktuak, zigarro elektronikoak eta erretzeko belarra. Seinale berriak ospitale esparruetako sarbidetan daude ateetan eta eskaleretan. Hala nola, osasun esparru horietako bertze hainbat eremuetan trafiko seinalaztapenarekiko antzeko formatua dela medio, atentzio emanez oinezko, langile eta gaixoen senitartekoi eremu osoan erretzea debekatuta dagoenaz ohartarazteko. Ordezkapena Nafarroako Gobernuko komunikazioko eta erakundeekiko harremanetako zuzendaritza nagusian. Miguel Moreno Aristegi proposatuko dute zuzendari nagusi berria. Javier Remírez lehen lehendakariorde eta lehendakaritzako berdintasuneko funtzio publikoko eta barneko kontseilariak Nafarroko Gobernuaren hurrengo ohiko bilkurara eramango du otsailaren 23an Nafarroko Gobernuko komunikazioko eta erakundekiko harremanetako zuzendaritza nagusia egingo den ordezkapen proposamena. Remírezek eskertu nahi du Pablo Roncal egungo zuzendari nagusiak erakutsitako dedikazio eta profesionaltasuna izan ere zuzendaritza nagusi horren funtzioak eta eskumenak behar bezala betetzea ekarri du batez ere pandemiaren erronkaren kudeaketatik eratorritako intentsitate instituzional handiko garai batean.
Zuzendaritza nagusia betetzeko Miguel Moreno Ariztegi proposatuko da gaur egun Nafarroko lehendakariaren aholkularia dena. Ramirez presidente ordearen arabera, Morenok ibilbide profesional egiaztatua du kazetaritzaren munduan, eta Nafarroko gobernuan 2 urte baino gehiago eman ondoren, ondo baino hobeto ezagutzen du gobernua. Memoriaren Nafarroko Institutuak Gerra Zibileko emakume borrokalariei buruzko ikerketa proiektu batean parte hartuko du, emakume horietako batzuk nafarrak baitziren. Institutua emakume borrokalariaren museo virtualaren proiektuan sartu da. Nafarroko Memoriaren Institutuak emakume borrokalariaren museo virtualarekin www.mujeresenguerra.com-nekin kontratu bat sinatu du. Gonzalo Berger eta Tania Ballo ikertzaileek plataforma hori garatu dute. Estatuko autonomia erkidegoetako eta tokiko hainbat artxibotan ikerketa proiektu bat gauzatzeko. Espainiako Gerra Zibileko emakume borrokalariak horietako batzuk nafarrak aurkitzeko. Era berean, kontratuan emakume hoien biografiak zabaltzea aurreikusten da haien konpromiso eta militantzia sozial eta politikoa, lurralde mugikortasuna eta errepresioa eta erbestea gertatu izan balira oinarri hartuta. Memoriaren Nafarroko Institutuak proposatutako ikertzaileen parte hartzea ere kontuan hartuko da akordioan. Espainiako historia garaikideko gatazka politiko eta sozial handienari buruzko ikerketetan pixka bat baztertutako alderdia izan da emakumearen parte hartzea Espainiako gerran. Defizit historiko-grafiko hori zuzentzeko eta frankismoaren aurkako borrokan emakumearen parte hartzea ikusarazteko proiektu hau espazio virtual bat izango da, hainbat formatu erabiliko dituena erreferentziazko leku bat sortzeko. Historikoa, virtuala eta hezitzailea, emakumek, Espainiako gerran borrokalari gisa izan duten parte hartzeari dagokionez. Iruñeko udala Zibibok San Jorgeren aurrean dagoen gortari doktorearen plazako pergolan dagoen instalazio fotovoltaikoa abian jarriko du. Autokontsumorako eguzki energia fotovoltaikoko instalazio honek murriztu egingo du Zibiboksanen energia kontsumoa. Datozen egunetan Iruñeko udalak autokonsumorako instalazio fotovoltaikoa jarriko du martxan. San Jorge gortari doktorearen plazako pergolaren goiko aldean. Eguzki energia fotovoltaikoko instalazio berri hau bertze urraz bada, Iruñeko udalak iraunkortasunaren eta ingurumenaren alde egiten duen apustuan eta plaza horretan bertan dagoen Zibiboksaren mendekotasun energetikoa murriztea du helburu. Instalazio fotovoltaikoak 31 kakotx 7 kilobatioko potentzia punta instalatu duen instalazioa da, moduluak pergolan akoplatzeko moduan jarrita dituena. Iruñeko udalak 60.000 euro bideratuko ditu hiriko ekintzaile gazte eta ausartendako, zabari dago epea dirulaguntzak eskatzeko zeinak urtero duela 20 urtetik hona helburu baitute 18 eta 35 urte bitarteko herritarren enpresarako talentua bultzatzea. Iruñeko udalak 2022an 60.000 euro bitarte bideratuko ditu gazte ekintzailek beren negozio ideiak garatu ahal izan ditzaten. Atzo argitaratu zen Nafarroko aldizkari ofizialean diru laguntza hoien deialdia, zeinak aurten 20. edizioa bete baitute. 20 urte dira udalak hiriko gazte ekintzaileen idei eta proiektuak bultzatzen dituela ekimen honen bidez. Adintarte hori da, hain zuzen, langabeziak gehien jotzen duenetako bat, eta inguru abar hori koronavirusaren krisiari lotutako enplegu galerak areagotu du. Horregatik udalak informazio kanpainarako hautatu duen leloa gazte eta ausartak da. Gaurtik aintzinera herritarrek batez ere gazteenek hirian zehar aurkituko dituzte liburuxkak, kartelak, sare sozialetan biral bihurtzeko diseinatutako edukiak eta udal laguntza eskatzeko oinarrizko argibidea jasotzen dituen ikus-entzunezko materialak. Euskarrietako askok QR kode baten bidez deialdiaren oinarriak osori dauden gune digitalera birbideratzen dute. Kanpainak bat egin du udalaren lan ildo horren 20. urteurrenarekin. Ildo horrek halaber hiriko ekoizpen ehuna diversifikatzen laguntzen du eta oinarri ditu aurreko edizio diru laguntzaren onuradun izan ziren enpresei eskatutako ebaluazioaren erantzunak.
Ebaluazio inkestaren galdetegia erantzun zuten pertsona gehienek diru laguntza zehatz horren berri izan zutela, gazteriaren etxearen edo beren lan edo finantza aholkularitza propioen bidez, baina berariazko komunikazio estrategia baten falta sentitzen zutela. Laster hasiko den ikastetxetako aurre matrikulazio kanpaina dela eta ereduan izena emateko deialdi bateratua luzatu dute Sortzenek Nafarroako ikastolen elkarteek eta Anisek Nafarroako ikastetxetako zuzendarien elkarteak. Astearden ikastetxetako aurre matrikulazio kanpaina dela eta ereduan izen emateko deialdi bateratua egin dute Sortzenek Nafarroako ikastolen elkarteak eta Nafarroako ikastetxetako zuzendarien elkarteak. Euskarak Nafarroan bizi duen gutxitze egoeran kritikatuta, bertako bi hizkuntzak menderatuz eta eztea ete hori ondorengo ikaskuntza linguistikoetarako oinarri izatea aldarrikatu dute, eta gaineratu ereduak hori bermatzen duela. Hori dela eta argitu dute aurreko egunetan sare sozialen bidez Aupa Euskara ahotik mundura lelopean edatutako kanpainaren muina. Egitasmoak, Euskara egungo egoerarako eta etorkizunerako balio positibo eta aberazgarri gisa aurkeztuko dute eta 3 bideo zabalduko dituzte datozen egunetan. Hilak 18an, hurrengoa 21an eta 3. 22an. Honekin batera, herritarrei dei egiten diete eredua aukeratzeko dituzten arrazoiak sareetan partekatzea. Izan ere, kanpainak umeak eskolatzeko unea iritsi zaien gurasoen artean sua piztu nahi du Euskalgintzaren Kontseiluak ere bat egin du. Ikastetxe publiko eta ikastoletako bozeramailek agirian aldarrikatu dute, gainera euskara dela gure herriak duen bereizgarririk agerikoena. Ondasun paregabea eta ondasun hau bizirik mantentzeko belaunaldi berrian bultzada behar duela. Murgiltze ereduaren garrantzia azpimarratu dute gizartearen adostasun zabala duelako eta kohesioa eta aukera berdintasuna bultzatzen dituen eredu arrakastatsua delako. Aurre matrikulazio kanpaina datozen asteetan zabalduko dute. Egunon, gaurkoan Bortziri eta Bidasoaldeko udal ordezkaritza bat etorri gara. Eskualdeko ospitaleko ebakuntza gelak berritzeko lanak hasiko direla aurreikusten denean, zerbitzua aldi baterako ixtearen ondorioek eragindako ezinegona areagotzen ari da Irun, Hondarribi eta Bortzirietako osasun zentroko eta gizarte erakundetako langileen artean. Eta manifestazio deitu dute larunbat hontarako. Eskualde horretako 100.000 personekiko errespetua eskatzeko. Inork ez du zalantzan baratzenik kirurgia blokea berritzeko beharra, gizarte 3 hamarkadatan zahartu eta gero, eta horrek azpiegitura berregokitzera behartzen du. Ebakuntza gelako hobetu behar dira, baina ez edozein preziotan, zerbitzua onkologikora eramateko itxi behar baita. Guzti hau dela eta informazio falta salatu zuten atzo Ladiz Satrustegi Altzugarai Lesakako alkateak Eusko Legebiltzarrean. Irungo eta Hondarribiko zinegotziak eta Rebeka Ubera EH Bilduko parlamentaria egon ziren ere bertan. Eta jaso beharreko informazio hori izateko. Gero hortik ararago ze obrak egin behar diren, nola egin behar diren eta zertarako egin behar diren, hori ja aintzinago eztabaidatzen alda. Edozein gauzatako nik uste irekia gaudela, horretako ere audituak daude, baina gutienez informazio hori jaso ahal izatea, guretzat osasun publikoa babestea eta zerbitzua ematea ezin bertzekoa delako, eta gure ustetan horrekin ezin dela edozein modutan jokatu. Orduan hortik aintzinera
ibilbideak erresa da guretzako. Mahai baten bueltan elkartu eta horretaz gaiaz hitz egin. Kaixo, hemen gaude Gasteizen, Bortziriak eta Bidasoaldeko ordezkari bezala zinegotzi eta alkatea, eta osi bloke kirurgikoaren aferarekin etorri gara gaur Gasteizen. Larun batean gainera, Irungo San Juan plazatik 6etan badugu mobilizazio bat afera hau konpondu dadin. Eta, Irun, Hondarribi eta Bortziretako EH Bilduko kideak horregonen gara, eta espero dugu zuek ere bertan egotea. Ordura arte. Hauek izan dira gaurko albiste nagusienak, eskerrik asko horregoteagatik eta horrengora arte.